musealiak espazioan Albisturko Laskibar familiaren dohaintza osatzen duen pieza bat dugu. Albisturko Goikoetxeako nagusia izango zen Manuel Laskibarrena izan zen boluntario erregetiarren txako edo burukoa. Gazteleraz, txako edo morrion bestela ezagutzen dena, buruko garai, zilindriko eta bixeraduna da. 19. mendeko lehen zatian armada desberdinek erabili zutenaren antzekoa. Zalditeriko sableen erasotik burua babestea zen bere funtzioa, horregatik bere garaiera. Albisturko Goikoetxean gordetako hau, Manuel Laskibar eta Ezeizarena zen, voluntario erregetiarra, 1827ean batalloi kapitain izendatu zutena. Txakoaren alboan dugu Goikoetxeako artxiboan gordetako izendapenaren dokumentuaren kopia. Bera, Gipuzkoan Foru Aldundiak probintzia zatikatu zuen 8 barruti edo distritoetako 6. egon zen. Hortik 6 zenbakia eta tercios gipuzkoanos inskripzioa. Voluntario erregetiarrena Fernando Zazpigarrenak sortutako milizia izan zen. 3 urteko liberala erori ostean, 1823an, monarkia absolutua babesteko armadan liberal asko zegoenaren beldur. Voluntario erregetiarren jatorria 1821etik gobernu liberalaren aurka altxatutako gerriletan dago. Erlijioaren defentsa azpimarratu zuten bere helburutzat. Fedearen armada bezala aurkezten ziren. Buruzagien artean apaiza eta praile ugari izan ziren. Gipuzkoan adibidez, gerrilen burua Albisturko Francisco Gorostidi apaiza izan zen. Gobernu liberalaren neurriek eragindako nekazaloaren atxekabea izan zen, gerrila hauen bultzatzailea. Ez ziren liberalak gobernutik botatzeko gai izan, baina San Luisen 100.000 semeen inbasioaz lagunduz, azkenean gobernua botatzea lortu zuten. Liberalak lurraldetik erretiratzen ziren neurrian, udalek voluntario erregetiarren taldeak antolatu eta errepresioaz arduratzen ziren. Gero, behin Fernando Zazpigarrenak erregetza absolutua berreskuratu zuenean, voluntario erregetiarren ardura probintzia bakoitzean kapitaintza generalaren esku egoten zen, eta Euskal Lurraldeetan berriz Foru Aldundien ardurapean. Voluntario erregetiarrak 1833ko urrian emandako altxamendu karlistaren oinarria izan ziren, lehen karlistaldiaren hasieran. Manuel Laskibar bera erregegai karlistaren ofizial bezala parte hartu zuen gatazka honetan. 1833ko urrian armada karlistaren kapitain izendatu zuten.